ikerketa honetan daukagu kotxe bat zeina pausagunetik abiatuta, hau da, abiadura 0 denean, 40 segundu behar ditu, abiadura 100 km/h izateko. Eta galdetzen digutena da azelerazioa eta egindako espazioa. Lehendabiziko gauza litzateke 100 km/h hauek nazioarteko sistemara pasatzea, badakizu egiten, eta hori da 27,8 metro segundu. Orduan, higidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioak erabiliz, hemendik azelerazioa kanporatzen baldin badegu, 0,69 metro segundu karratukoa. Egindako espazioa kalkulatzeko dagokion ekuazioa higidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioa aplikatuko dugu. Hau da, x berdin x0 gehi v0 bider delta t gehi bat biren azelerazioa bider delta t berbi. Nun x0 0 izango den, v0 0 izango den, eta geldituko zaigun terminoa izango da bakarrik hau. Eta ordezkatzen dugu hemen, ezagutzen dugulako azelerazioa eta zenbat denbora behar duen hori egiteko. Bat biren, bider 0,69 metro segundu karratuko, bider behar duen denbora 40 segundu berbi, eta emaitza da 555,5 metro. Hau da, distantzia hau eginda, 40 segundu hietan, kilometro erdi bat pasata, lortzen du abiadura hau izatea. Gero esaten digute, B atalean, frenatzen duela 3 metro segundu karratuko azelerazioaz eta zenbat denbora beharko duen gelditzeko. Higidura berriz ere jarraitzen du higidura zuzen uniformeki azeleratua izaten, orduan ekuazio hau erabiliko dugu berriz ere. Hau da, bukaerako abiadura 0 izango da, hasierakoa da 100 km/h metro segundukotan adierazita 27,8, gehi azelerazioa dela -3 metro segundu karratukoa frenatzen ari delako, eta nik horrela irudikatuko nuke, nahi baduzue, hau litzateke azelerazioa, eta berdez hau litzateke abiadura. Frenatzen ari da. Hemendik deltate kanporatuta ematen du behar dituela 9,26 segundu guztiz gelditzeko. C atalean eskatzen digute VT adierazpen grafikoa, orduan beti bezala hasten gara kuadrikulatuan egingo genuke, hasten gara hemen ardatzak irudikatzen, ardatz bakoitzean adierazten dugu ze magnitude irudikatuko dugun, eta bere unitateak denbora segundutan, eta ordenadatan abiadura metro segundukotan. Normalean jartzen da ikurra eta parentesis artean unitateak. Orduan, olako grafikoak egiteko begiratu behar dugu zein den abiadura maksimoa ikusten dugu dela 27,8, gutxi gora bera 30, eta ikusten dugu aipatzen den denbora maksimoa dela 40 segundu hauek gehi beste 9,26 segundu hauek gero gelditzeko. Beraz, ni jarriko nuke abiaduran 3 zatitan 10 eta denboran jarriko nuke baita ere 10, zeren daukagu 40 gehi 9 hauek. Beraz, hemen nahita adierazidet denbora tarteak, hau da, eskala ez dauka zertan berdina izan. Eskala hau eta beste hau berdinak ez dira izan behar. Baina, kasu honetan, hau pixkat handuxeago, nik uste jarri detela. Orduan, kontua litzateke, higidura uniformeki azeleratu, bi higidura uniformeki azeleratuak direnez, abiadura denbora grafikoa izango da zuzen bat. Badakigu behar direla 40 segundu, 100 km/h iristeko, hau da 27,8 metro segundukotara iristeko 40 segundu. Orduan, 40 segundutan, zuek kuadrikulatutan asko hobeto egingo zenukete, baina nik bilatuko nuke, gutxi gora bera, 27,8 hori ze puntutan dagoen, 40 segundu pasa direnean, bere abiadura da 27,8 metro segundukoa. Eta higidura uniformeki azeleratua denez, VT adierazpen grafikoa zuzen bat izango da. Maldan gora baldin bagoaz, hau da malda positiboa baldin bada, esan nahi du handitzen ari dela, azeleratzen ari dela. Frenatzeko esaten digute, behar dituela 9,26 segundu gehiago hemendik, bai?
bere abiadura, bukaerako abiadura, 0 izateko. Orduan, hemen izango litzateke gutxi gora bera hemen 9,26 segundu, igidura zuzen uniformeki azeleratua denez, hemen ere beste zuzen bat, eta bere malda negatibo izateak esan nahi du frenatzen ari dela. Eta ulitzateke guztia, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi. Beste bat arte,